Ama hizkuntza. Nortasuna. Aniztasuna. Kultura. Transmisioa. Niretzako euskara da herri baten identitatea eta euskaldunok zorionez daukagun altxorra. Txikitatik beti izan dut aukera gaztelania edo euskara aukeratzeko eta nire aita eta ama euskarak egitea bultzatu didate. Eta oso ohore handia da, ze ni Maroko jatorrikoa naiz eta hau erakustea Euskal Herrian pasu handi bat da. Niretzat euskara ama hizkuntza da, txikitatikan hizkuntza horrekin hasita hezi naiz, eta azkenean identitate polit bat. Euskara esango nuke dela herri bat batzen eta elkartzen duen hizkuntza hori, eta nire kasuan txikitatik ezagutu eta eukido dana. Uste dut niretzat altxorra dela, ezta? Gure kulturaren handinetariko altxorra, gure deiturak eta dena horren esan nahia dela, nire ustez hori da. Nire herrien eta gertuko agenda asko hitzaite dugu eta bertan kanpotarrak edo hizkuntza hau ez dakien jendea saiatze gea hizkuntza honen erabilera sustatzen. Oso ondo egongo da jendea nahasteko eta aniztasunarako, ze uste dut oso garrantzitsua dela hori. Edo euskara apur bat galtzen ari da eta oraindik goratzen dut Villa Libreren Gabarran eman zuen, udaletxean eman zuen txarla euskararena. Guztion artean zaindu behar dugun gauza bat da, eta animatu jendea erabiltzera, batez ere gazteak, umeak, ikastolan, beraien artean, lagunen artean, eta danok batera atera eta erabili behar dugun gauza bat dela. Gainera, badakigu orain mundua globalizatzen ari dela eta horregatik herri txiketan dekogun euskara edo ohiturak edo hori dana galtzen da poliki-poliki, baina horregatik saiatu behar gara hizkuntza hau bultzatzen eta hurrengo belaunaldietara transmititzen. Bada esaldi zahar bat, non esaten duen euskara ez dela galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek erabiltzen ez dutelako baizik. Eta nire ustez hor dago gakoa, euskara dakigunok euskara erabiltzea eta hizkuntza maitatzea.